Iñigo eta Maialen basoaz aurrera! Iñigo, aramuru dakau, ez da la lengua aldila, bai, Maialen Iriarte. Maialen Iriarte. Lehengo aldila. Nola jantziko zenuke Maialen Iriarte, adibidez, Met Galara joan beharko dago. Bale. Nik Maialeni ez nioke soineko bat ipiniko, ondo egituratutako traje bat ipiniko nioke. Eta azkitik sorpresan batekin, beak utziko balit, noski. Bueno, segun sorpresa da. Eta lehendakari kargu hartzeko? Traje bera. Trajea! Mitoaroa ikustera joateko. Nik agian esango nioke mitoarora ez jute. Eta jazta. Jaun Andreok, pilotazaleok, astadilla Pumpairez. Ondo! Asigea. Espaldiko. Aspaldiko. Kaixo, bueno, berriz batea gaude. Luzein da, Bai. Ni bai. Ni Antonio, bueno, terapian hasi. Terapia. Bueno, ni terapian hasi naiz bai aparte, baina, ostra, falta mota izu. Bai. Bueno, nik etxetik jarraitu zaituztete, Bai. Ondo, bai. Defenditu genuen, Oso baina bertzaitugu, Xabin. Bueno, gaur gogoz etorri naiz. Bai. Bai. Gaurko atala gainea ez da bromatako izango, Ez. Ez. Wow, gaurkoa, oso fuerte dator, ni urduri nao. Nik aldetu behar nizuen, haber pentsatu dezuen ze jantzi gaur hona etorri baino lehen. Bale, nik eskusa ez, nire bizitza da. Pentsautan ekan zikari ze erropa jantzit, hori gutxitan itetela, ze ez naiz bate erropa eta moda eta desastre naiz. Zuk hortzetako zepiluak eta olako gauzak. Olako gauza, nahi, ezke baino daun planik txarrena da nere ustez, konpreta jutia. Bai, Buah! Ta esate baiazu garbera, zentro komertziala sartu, emateit alako, eske, kiston denbora galtzi iruditzen zait. Osea, nahioet aizpai erropa lapurtu, bikotiai, anaiai, eta justu, pentsatu nun ze erropa jantzita, ni batzuk badakizue, Bergaran bizi naiz, bikotiak engainauretzen ingixajua. Baina bikotia dela eta Bergaran bizi naiz, baina justu baina azpeitiko ambulatoioan lanian egonez, zestuan indetlo amanetxian, Jesus. Eta erropak neskan Bergaran. Eta zestua, aizpana erropakin, bai. Orduan, pentsautan ekan ze jantzi, baina dana orokorrian bizitzan gaizki ateatu zait, eta Bergaran neskan erropak. Zu, Antonio? Ni bai. Bai? Hau oso guapo zatoz, bai. Aizu, zu Japonen egontzea gaina? Hau Japonen erosia da. Bai? Made in Korea. Bai. Made in Korea eta Japonian erosita? Bai, hori ikusi nuen jaben Iruñara itzen itzenean. Kuriosoa da, Baina, guapo dago. Guapo dago. Baina, justo Koreako talde batekin egon ginen, orduan, pues... Zemu handik? Itzakia. Zemu handik? Oso ongi, gomendatze dut. Bai? Japon eta Asia orokorrean, bai. Bueno, jakin entzuliak eskabidean taldekoa dela Antonio, eta jundiala eskabidean taldeko danak. Japonera bira egitera. 10 egun, 6 kontzertu. 6 kontzertu? Bai. Egin ditugu kilometro pila bat hori, bai, furgonetan eta Tokion. Dira 47 milioi biztanle, osea, que... Joateko Tokion bertan kontzertu batetara, ordu eta erdiko bidaia trenean, Tokion bertan. Wow. Eta, publikoa? Bueno, berezia. Nik ikusi dut zaretan, publikoa animauta eta... Bai, publikoa da la hostia. Osea, Ia da, euskal talde asko joaten diela. Bai. Japonia eta publiko, bai, badago. Bai, etorri zen Tokioko euskal etxekoak baita ere... Wow. Etorri zen Japoniako, eta haupa, kaixo, eta euskaraz egiten... Wow. Perfecto, aieranik agurtu zidan, eta berak esan nahi zian zerbait belarrira, eta nik uste nuen bi musu eman nahi zidala, eta nik eman izkion bi musu, eta karo, hori Japonen, gero ja gauean ja besarkatzen zaituzte, musukatzen zara, hori nahi zuna. Baina han egunez edo behin ezagutu berriak, eta karo, eman izkion bi musu, eta gelitu nintzen horrela, bera baitaren nola horrela, eman nuen buelta lista egiteko, eta esan zian taldekoak. Ustut, ez dela egokia izan, bera gelitu da, eta utzi ez begiratu. Utzi beren horrelako empate batetan. Gero ginen gehiago hitz egiten, eta ja normal gauean. Ja gauean, musu besarkadak, eta... Hori, aldatzen dira pila bat, aiek, zakit, Japonean behintzat izazen nola goizean, edo, egunez behintzat aiek nola antolatzen dira, eta gero ja gauean kontzertu ondoren, xakearekin, txufua... xakean jolasten taula? Xakean, bai. Ez ez imaginatu izut eskabideaneko kan gauean, xake. Ez. Olia, besakatu egin
gintuen Gauak. herriak. Eta Japoneko biztanleak. Eta Importante, guariek. Nobita ezagutu duzu. Nobita eta Doraemonen etxea eta hori baita ere. Doraemonen ikusi. etxea. Bagoan museo bat, bai, eta Zintxanena baita ere. Ke guai. Eske hori beste movida bada. Osea, ez genuen ia ezer ikusi, 10 egunetan 6 kontzertu, orduan ez genuen asko ikusi, baina... Jo, Antonio. Daude kaleak, Antonio bakarrik International, arropakoak, beste kale, 3 kale bakarrik musika instrumentuak, bigarren eskukoak, eta... Hau da bigarren eskukoa. Bago pilat bigarren eskuan, baude Mac ordenagailuak 300 euroengatik, gitarrak 200, 300, bueno, hori da... Wow. Hortzepillu. Hori ez. Nik hortzepilluekin badute. Eman zidan amak bat kontzertutara joateko. Amak, eman behar izan zizun bat. Ez, bat nola txikia sartzeko neceserean, bueno, bai, amak eman Bai, zidan, bai. onartzen dut, amak eman Amak zidan. eman Bai, zizun. eskerrak zura. Eta, bai, amak Bueno. zepillo, bai, hori. Bai. Eta eman zidan, eta guztiak egiten zuten farra daukalako bi alde. Bat nola luzea eta bestea txikiagoa, eta nik uste, eta oso handia da. Osea, ez aiz sartzen, hortz tartean. Orduan, hori erabiltzen nuen, eta gero ikusi nuen lagun bati zela garbitzeko aparatuak. Oso. Baina nik eramaten nuen Oso ondo. zepillo moduan, eta hauek, baina nola sartzen duzu hori ahoan, tani. Zaitasun, claro, ni zaitasun handian nituen hortza garbitzeko, claro, eta egiten duten batzutan, zauri batzuk direla horrako. A ber, bai, Euskal inoak sartzen zuen honek hau. Horiek, eta... Koregan eta, bai, zigu, Eta bai. ikusi nio lagun bati, eta zean, hau da garbitzeko aparato, eta ostia, bani gara matik urte honekin Ai, zerean, etxean badu normala, baina ezagizegatik berak esan zean, bai, esto es de puta madre, garbitzeko bi aldeak, eta nik amak esan da, pues bai, amak esan da, nik kasu egin nio, baina... Agian jendea egongo da pentsatzen zergatik ari garen Wow. hortetako zepiloi buruz hitz egiten. Ah, bueno. Mariak gaur egin dulako sekulako erosketa. Guai, kurapros marka asko gustatzen zait, bitxo poble jaita, baina bueno. Bai, Nik ez dut sekula Hogeita- entzun norbaitek, hola, internetez zepilu bat erosten duna markakoa. internet ez, nik internet ez jo naiz, azpeitiko farmazira. Ah, bale. Hombre, ni internetetik erostu. Eta marka, suitzarra? Bai, zoragarria da, suabia, ondo, osea, asko gustatzen zait. Zer 24 euro gastau ditut. Lau, zepillo, lau. La hostia, 6 euro zepilloa. Bueno, Merezizun. nik elektrikoa. Deskubritu nuen eta bai, gustora. Nik eroste ditutena, 4 euro, 24 Hogeita zepilu. Hortxe. Zuko esan ezu, No. 24 euro, 4 zepillo. Lau. Bai. Pues nik alderantziz. Ostras, bazo segaski. Broma da, Bueno, txeku bai, jakin, gaur ere publikoa dakaula, klara, ikoseate, kamaraz kanpo jendia entzuten, publikoa dakaulako, 2, 3, Hogei, zazpi pertsona. Gero eta gehiago. Gero eta gehiago, Nere kuadriako jender etorri da, Bueno. Hombre, claro, azkenean laguna Ondo baita dago, etortzen baina- dira, baina... Daso publiko parte hartzailea dakau beti. Hori Eta eskertzekoa. errepikatu duen publikoa, ez? Toma, Errepikatzen. hori Aiz, kontuz. Xabin, Eta zu- ondo gantzita etorri dana. Eta Gaur, zu bazekitelako- moda dagokit jone, Xabin? Zu Nei- bazea, a ber. Nei gustatzen zait, moda bai, gustatzen zait erropa. Baina gaur egia da, ekarri nahi nula ejertxe bat, Esan genuen. jertxe bat, eta propio, ekarri dut, baina bero gehi egitezun. Eta orduan, gaurko gonbidatuari galdetu diot. Jertxa jaztekotan nago eta esan dit, berak esan dit. Hola, zauden bezala, oso guapo zaude. Guau. Eta orduan, hola gelditu nahi. Ni beroa pasatzen ari dut, Ba, baina guapo zaude. Txaketa izateko. Baina, korean indako txaketa erakutsi Claro, barko claro, duzu. gaur bai. Ba, hoi da, nik pixkat, eta guain nahola, kontatu nizuen, futboleko kamisetak jazten. Inoiz inestetena, Hasi zinen hemen, eh? hasi Hemen nintzen hasi hemen. zinen, da hola eta- jarraitzazu. Bai, eta ekarriko dut urrengo aste batean Real Oviedokoa. Real Oviedokoa. Oviedo. Bai. Xabin, mesede, zentrau gaita zen. Eta Erromaniako polidetimixoarakoa ere ekarri behar dut. Bai, Hostia. hor nago guain. Nere... Eta hori gure gonbidatuak zezate, gustatzen eski? Ez dakit, ez diot galdetu. Galdetu berko jo. Futboleko kamisetak Zozomo bai, daude, ez? Liverpoolekua, ez dakiz... Bai, bai. Gazte jende Dirutza asko balio dira, dute, gainera. Bueno, nik faltsuak ditut. Bai. Nik uste gaiena bezala. Bai, ez dakit. Bueno, baude Esto pila oso garestia, pagina no? eta aretan Bai. famatu egiten ari dira bigarren eskuko futbol kamisetak. Ostak, nik esan barra dakat, ez bazait gustatzen, dendeta juti erropa erostea, jea internetetik, Ja, bueno, nik jutzi ez- zait, ez dakit, gaina jendia ni laguna Bai, bazkat, oso zaila. kuadrillan, eta gustau ite zaie, eta erosi, eta kontultsibita, gero aiatzea, eta gero, igual urte bete hor txetiketak, Oire bai. Armailuan. Nik ez dut asko erosten internetez, banatzaileak askotan ez dira iristen baserrira.
Ez, orduan, ja, hobe da, aurrez aurre hosita fuera. Ai, bai, Bai. eta desberdina da, Edo aurrez zilekuta ez aurre, diratzen, dendan, behaiek esate izuela, bitu agundo Bueno. gertza izu, ez? Ba, ez dakit, Ni berde bat ematek zehoz esate, oza esan, Bai? Bai, nik lotxasko pasatzen Bai, dute. nik bai, Ni joan itzen Donostira Martiz batzuk erostera, eta ostia, erosi nituen, baina pasuen oso ratu txar bat. bai, nervioso. Hombre, tipoa gainera jarri zian nire oina bere belaunetan, jarri zian zapatilla, eta zian, a ber, ostia, ordaindu behar duela dirutza bat, baina, Bai, hainbeste. izan zen, pasatu nire oso gaizki. Niri lotxandean baten dit, taberna batetara sartu, eta zan, afaltzeko bi pertsona, normalean bihatze dut beste norbait. 10 bagaude, eta nik normalean taberna horretara banoa, bai esate dut, haupa, 10 pertsonentzako, baina erraro da nik egitea. Baina Martin segiri izan zen, Ze gauzak, falta zen txampaina edo olako zerbait eskaintzea, eta jarri zian, oina belauna gainean. Ja, hori Sartu, oina, en plan cenicienta, eta nik, ostia, que txung, osea, pasatu nire oso gaizki. Eta eramantzen dituen, claro. Claro, A ver, claro, eta gainera Es que- azkar, ja, eske berizitzai da taia, zan, bai, hau, venga, tira, banoa, pues, eske, batzutan, aurrez aurre guapo dago, baina gustatu bat zaizu aurrez aurre kontratu hori, ez? Bai, Ni- Antone, bai, bai, graxi, bai, ez que ni bai. ba naiz, ni dakabe dutia hitzaiten erropatik enduta beste, Claro, bai, bai. eta, ui, Bizitza, zizketan, han, Bai. dendariarekin, ja. Egile, esan berra da, alare momentu okerrena izate zan, beti amakin, ezkenei amak gaur eguna izan itit erropa erosteko, Maria, ez dakazu ja zapataik, erosi. Eta gaztetan amakin kompre eta beti ikusten da berzen muzgatze zaizun, zu bilutzik, ama! Ez, zuek ez dakazu erre... Ez. Bai, nire amak egiten du. Nire amak uste du kortina Hori da, irekita. kortina irekita da Nik, ostia, promo. pasatzen dela jendea, ez nigati, baina Ez que- jendeak niri ikustea. Zuk orainaldian esan duzu. Orainaldian, bai. Oraindik ane. Eramak egiten du. Ez, egiten du ireki, ni joaten ez berarekin erostera. No bai. me compra los gallumbos, osan dut. Zepilloa bai sartzen dit Bai. berak emana. Zepilloa, bai. Aparta garbitzeko zepillo zarroi. oraindik kompra egite dut horrelako Wow. pantaloiak eta hori, beraren gomendioa Zuek erabiltzen kleptomanuak dut. izan zate baina? Kleptomanoak ez? Olako, ez? Nik ez dut inoiz lapurtu. Ez. Ez da txutxe bat. Ez, ez. Hombre, bate Zu bai, ez, beldurra taberna batetara sartu, Hori galdetu dezuneako. Baino utzita nahi. utzita no. Gainditua orduan, gainditua Bai, kleptomania. zoa. Erropakin nola? Eos, es que ni momentuko arbetire, ez dakit, osea, amantzio tal, esan nahet ez, komertzio txikilla eta herrikoai, baino puntx bat, susto bat eukinun, eta esan dut, ba igual utzingo itxut. Ze susto izan, Maria. Ez, bueno, igual aurre egun ematen kontauko, ez que pixka fuerte. Osea, ez zenuen gainditu. Ikusi bertzia zuen. Baina, zuek behin ikusita zaudete 100 metros baia, Bai. Bai. hankaluze hauekin, jata saltaunun, baina, baia itxita, Mikro. jata saltaunun, Mikro hartu du. bueno, ai barkau. Ai, gaine, esan duela ez, moitzeko. Mikroa ez moitzeko. Moitzeko, ez que izan zan, baina ja, ez da gehiago Ez lapurtzen. zituen harrapatu. A ber, Jode, honek arrapa ikusten hau ez historiak, azkarra naizelako. Hostia. Bueno, gordezazu beste Eta kaluzi umateako. azkarat azkarreteko korrika. Osa, naiz, kiston ejemplo txarra naiz bizitza. Nik itetena ezin, beti esate. Ez que gustabite zait, ja ez, ja lagaet. Bueno, lapurketak ez. Bai, hori da. izena ez. kontzeptua. Lapurtzea gaizki. Lapurtzea kaka, Maria. Ja, ez, ja. Beste Hori da. egun baten kontatu behar diguzu. Gaina hau. igual lagunakin da, Maria, eta igual lagunakin no abaitea erropazea, eta Maria, favorez, ez lapurtu ez da ni, ez. Eta gero, kotxian da, behitu. Joder, Maria. Maria, baina noiz, nola zen, hijo, ez que barkau, osea, geha, ni naiz Maria, eta gero ateatzea Maria, bat, hor nere barnetik, Osea, da impulsu bat bezala. da, ez que, ipini, osea, jendiai sexua gustatzaion bezala, Orduan da kleptomania. baina ja ez. bai, Ez que ez da gustain, osea, jendiai sexua gustatzaio, ez detu lertz, bueno, tekit, baina gustatzen eski beste estimulo bat, Ja, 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 ja. beste, eta hor, a ber, harrapauko jez. Atxatzean nien dendatik, pintatu goizu, zerbait. Baino, Eta horrazten daia, los Ez. 100 metros lisos. Esan du azkarra dela, 100 orduan ez du metros arazorik. lizos beste, ez die baina harrapau pipi batekin. Ez, ni pixkan ezka naiz, inteligentia. Bueno, nintzen ja harrapausien arte, ez da nahi. Beste egun batetan lapurtzeko tipsak. No, Bai, no da buf. tips o tipa. O. Ez que, bueno, kontauko izuet, ez que, baina gaur Bai, ez beste da momentua, baterako. gaur ez da Beste momentua. baterako, ze gaur, gaina, bi gonbidatu ditugu horri txoiten. Oida. Itxoiten, ai, orduri nao. Ai, ama, ze pentsauko, Ze pentsatuko beba. Bueno, espero gusta datoz, ez da. Kleptomana bat zehala, Ja, oaingoz. kleptomana naizela. Jarri pixka testu ingurua, Maria.
Zergatik dauden gonbidatu gaur hemen? A ber, gaur daude bi gonbidatu hemen, ze gure lehengo gonbidatu, ez da lehengo gonbidatu soil bat. Baizik eta ontzan, ordiziko zuzeneko ikuskizunean, Hala da. Antonio, zue ontzinala, Antonio kintzun zuzeneko ikuskizun zoragarri bat. Ordizin. Ah, bai. Jesucristo de Nazaret, Jesucristo de mozorra Jesus. uzagoen. Zantzan Bai. performance bat. Gogatzen naiz. Eta, bertan etorri zan pertsona eontzan esaten, a ber, eske esan izenak, ez? Bueno. Ez daki... Bueno, bera dakit, esan nahi izan eduki sortzailea da, modari buruz hitz egiten du, Ja, bakigu zin da, ez da. Xabi, nahi nun pixkat, sorpresa gehiokin. eta intzun bideo bat, eta bertan politikarien lukak aztertu zituen. Gogatzen zate, Ordiziko alkatea oso lekutxarren utzizula. Gogoratzen. Egia da. Adur, ezen arro jauna. Ai, Gaur, aupa du. ez dago adur, Ez ez da etorri. Gomidatu berko genuke. Baina zerrendaren gainean zegoen politikaria bai. Bai. Eta, Aurrez aurre gaur. animatu da etortzea, eta nik uste elkarre gauzazko ikuituela esateko. Bai. Nik behintza behi galdetzeko bastante gauza. Nik uste nuen aurretik ezagutzen zirela, eta dirudienez ez. Ez? Bueno, kaletik topo egin zuten behin, orain kontatuko digute. Bai, Maria, badute zer kontatua bai. Bai, orduan ikuste momentu dela txarro zaparrada batekin gonbidatzeko... Eta Antonio bidaltzeko. Eta ni agurtzeko. Bai. Karo ni banoa. Joder. Aitakin etorri ze gaur? Ez, Bakarrik? gaur bakarrik Vale. etorri naiz. Bueno, Hor ba. bakarri... Bai, esan dit ama, joango nahi zurekin. Eske ama, hone, eske... Ama ona daukeztu zuk. Eta esan diot, ez, gaur lasainoa nire gauzetan petxate, eta Vale. gaur bakarrik. Ba, Bueno, gero etorri. Gero etortzen naiz berriro. Gero Vale. arte, Antonio. Gero arte, bai. Falta motako Jo. zaitu. Apantonio, txalo ere. Antonio, Antonio. Hori da, txaketa. Bia, japonen bezala. Arigato. Personaje, xele... Bueno. Xele bria gaitu. Bai. Ya está, ni urduritu naiz, mikroa moitzen hasi naiz. Bai, fontan ere bai. Ondo Venga. dakat mikrua bai, espero bai. Ez Bai, larrait ondo gaude, ezta? Vale. Bai, ez? Vale. Ba, guain bai. Txalo. Lasai, Maria, lasai. Txalo zaparra da betekin jasoko itxugu. Inigo eta Maialen basadas aurrera! Bueno, alde batetik, Inigo Aramburu dakau, ez da la lengua aldia, eta beste alde batetik, bai, Maialen Iriarte. Maialen Iriarte. Lehenengo aldia. Ongi etorri, Maialen. Bueno, ez dakazue jarri berrik, Antiajoak... Osa, antiajoak, ai ama, ez que bez ja urduri nao, Maialen. Nahi baduzu jarri kaskoak profesionalago. Baina hola Ez. ondo zaudete. Hola, ondo gaude. Nik uste tola ondo garela, ez da Maialen. Oso ondo gaude. Maialen eta Inigo, bagenuen gogoa zuek aurrez aurre jartzeko. Wow. Nik bai. Zuk Ala ere bai. neuken. Bazenun gogoa. Bai. Aize palit. Zuk Maialen? Ba, esan diot lehen, eta hemen bildudan jendeari ere esan diot, egun batean Donostiko Aldezarrean aurrez aurre topo egin gendun, eta berak kaso egin zidan, eta orduan ezagutu nunik, bueno, ezurra aragizko Inigo, aurretik ere eban euskan referentzia batzuk, ez asko ere ni sare sozialetan gehiegi biltzen ez naizelako. Baina, bueno, iritsi iritsi zitzaidan horrek gatazkatxo bat sortu zuen, bueno, kontatuko izuet nahi badezue. Bai, mesedez. Izan ere iritsi zitzaidan, nik, nola da senyora? Kris Jenner. Kris Jennerren antza ote nuen. Eta orduan, hori senberen batek edo esan zidan, eta galdetu nun nor da senyora hori, eta bona ma, nor da senyora hori. Baina ikusten danez, Inigok hori esan baino lehen, seme horren kuadrillakoek horia esana omen zuten. Ostras. Orduan, bueno, a ber, zertzan hori esana zegoela, eta orduan esana baldin bat zegoen, ezin izan zan lehenago, ez? Inigo edo kuadrilla, eta Inigo. Zorionez gero Inigo beste gauza batzuk egin ditu, beste proposamen batzuk ere hor luzatu ditu, eta bota ditu, haiek ere iritsi zaizkit, eta tira. Baina hortxe gatazkatxo hori Inigo sentitzen dut. Nik uste nun Maialen zuen arteko konparazio hortan nik neukela patentea, eta nizan itzela lehena ikusten dut ez. Ba, ez, ara, ikusten Gainera, danez, esango jende dizuet. gazteagoak ere, Ostra. ba, holako konparaketa batzuk eginak zeuzkan, eta nik alaxe galdetu nienea zeintzan, senyora, ba. Senyora, nik ere gainera- begiratu inbarri izan nuen. Eta hori familia handi bat da. Hala da, klan Enekin oso bat. Zeintzen, Eske, klaneko bai. zeintzen. Eta Bai. gainera, senyora hori asko aldatu da itxuraz, ez? Demora gutxian ere,
duela gutxi lifting bat indo, Eske, gauza asko, eta bai. asko gaztetu Eta da. hilare moztu indu nik bezala. Eta hilare moztu. Nik uste nik bezala, esan Orduan, zudanik. oain jarraitzen duzu, Kris Jenner. Ez dut jarraitzen, baina badakin Baina norden. zoze bai. Bakizu bere berri orduan. Bai. Maialenzuk, gaurko programa hontan hasigea Japoniarrei buruz hizketan. Zuk badakizu Japoniarrez, Maialen? Ba, ez dakit japoniarrez, baina asko gustatzen zait Japoniako kultura. Asko Beida. irakurtzen dut Japoniako literatura. Ara? Eta Doraemoni buruz hitz egin da, eta Doraemon ikusten dugunean, nik ezakizuek, baina badago marrazki horietan nola egiteko isiltasun bat. Eta gero, zuk berez pentsatzen baldin baduzu nola izango diren Japongo hiri batzuk, hau da, punta batetik bestera joateko ordu terdi trenez behar dutenak, ba, pentsa zer nolako zarata egongo da, ez da? Baina niri nola baiteko isiltasun bat transmititzen dit, eta Murakamik, eta bueno, beste autore asko, emakume idazle japoniar on asko ere badago, eta horiek idazten dituztenak, bueno, badaukaten nola baiteko giro bat asko gustatzen zaidana. Baina hori da Japonia Hori da dakidan dana. guztia, eta, bueno, gero grazia egin dit, Asia, jo, zer da Asia? Bai, Asia bai. ikaragarria da, ez da? Baina tira, Sei kontzertutan hasia. hori da. Hasia ezagutu du. Grazia pixka bat egin dit, guk bageneukalako irakasle bat behin esan ziguna, hori nun gertatu zan, hori Asia inguruan, eta, bueno, Asia, abaltzizketa balitzen zela, ez da? Bueno, pixka bat zabalagoa. Japoniaz hori xedakit, baina Zergatik galdetzen kasualidadez diozu, badaukat, zera hori. Ez, besteipe nik uste nun zerbait gehiago jakingo zendula. Ikusten dut, ez? Bueno, badakizkit beste gauza batzuk, zuk esan dituzunak, periodikoetan irakurtzen ditudanak ere bai, lehen ministro berri bat badutela, emakumea, Bai. nigandik ideologikoki oso urruti dagoena, eta abar, eta baten batek esan izan dit bere antza ere badudala. Adibidez, nire amak. Bai, ere? Esan Amak? nion, amak esan zidan. Ez dakit, niri asko gortatzen zait hori ez, jendeak askotan esaten dit edo Japoniarren itxura daukadala, edo txinatarrena, bueno, danetatik Asia guztia pasadet, Korea, Vietnam, hau da, askotan umetatik esan izan didate hori, niri gertatzen zaidana da, ispiluan erorpegiari begiratzen dio danian ez dudala tankera hori hartzen, ez zait iruditzen dalako aurpegia daukadanik. Gero argazki batzutan nire burua ikusten badut eta argiak ematen badit, bai, igarri dezaket, baina ez daukat pertzepzio hori, eta senyora horren pertzepziorik ez daukat. Inundik, inora. Baina ez diazu esan zure ama hortane aurre hauin zitzaianik. Ba, ez dakizuk noiz pentsatu zen duen, eta nire amak noiz pentsatu zuen, baina emakume hori aukeratuta aurrengo gunean egunkaritan bere berri bazetorrenean, nire amak esan zidan, iguala! Eta zaino ez ama, ez naiz iguala, inundik inora. Sana eta gaixi. Sana Sana eta gaixi. Bai. Inigo, ze pena. Bitik Ze bi gaizki aurre zen uzten. gaizki. Ez ondo aiza. Bitik bi. Ondo aiza. Baina niri esan zidan, eta gero zu, bueno, beste leku bat zabaldu zen duen, tira, a ver. Bueno, Maialen, Inigok esan zuen politikaren artean ondoen jazten dena argi zuela. Zure burua ikusten duzu hor, lehen postu horretan ados zaude, edo ze pentsatu zenuen. Arrankin horiek ez dagokit niri egitea, ez da, nik dakidana da, nik 30 urte pasa ditu dela telebistan, Bai. Euskal Telebistan lanean, eta Euskal Telebistan lan egin izan dudan bitartean, jende askok ikusi dula iaia nire bizitza guztia pasatzen, ezta? Hau da, ikusi ditu nire ordunaldiak, nire tristurak, nire egun tristeak, nire egun alaiak, eta bar, ezta? Eta, telebistan egunero norbaitek erropa bat jartzen zidala, eta erropa hori zala, lehenengo ikusten dana, ezta? Modak zentzu hortan badauka, lehenengo kolpe hori jendearekiko, ezta? Gero moda izan daiteke, adibidez lenguan egon itzan, Gibentxeaga erakusketan Getarian, eta merezi du ikusteak. Izan ere, Balentziagak egindako soineko bat dago mozketa bakar batekin egina, eta kostura bakar batean josia. Eta da arte soila, zoragarria. Erakusketa da Balentziaga eta Gibentxiren arteko harremanaren ingurukoa, eta daude baten eta bestearen jantziak, eta otsailera arte dago zabalik, eta gomendatzen dizuet benetan, gero txakolina ere hartu lehik Getarian zoragarri, beraz, oso polita da eta artea, ez da? Artea iruditzen zait, baina, artea industria bat ere bada, eta, gu nola erakusten gatzaizkion jendeari ere bada, ez da? Eta gero izan daiteke alienazioa, eta izan daiteke, mila gauza izan daitezke.
egia da, telebista batean lan egiten dezunean lehenengo kolpea, gainera telebista ikusteko moduak ere asko aldatu dira urtetan, ezta? Lehen telebista jartzen zendun eta mandorik ere ez zegon, eta gero mandoa bazegon, eta beste batzutan mandoari pilak estropeatuta ere, bueno, eta lehenengo kolpea hori da. Telebista ikusi izan dugu adi-adi, edo ikusten dugu batzutan hizketan ari garela, edo taberna batean, edo xerra prejitzen da izan bitartean, eta lehenengo ikusten dana hori da, ezta? Askotan oso frustrantea dana lan egiten dari danarentzat, izan ere, bueno, nik nahi izaten dut esaten dudan hori, nahi izaten nuen orduan, eta nahi izaten dut orain esaten dudana azpimarratzea nola ikusten nauten baino, ezta? Eta bueno, ikegenezake hor melo izugarri bat telebistaren inguruan, ezta? Ikaragarria, nola jantzi, nola ez jantzi, pixka bat laburri esan da, nik esango dizuet, egin dula autua, nahiko soila izan zedila, ikusten zena, eta Amerikana asko gazten dituen, Amerikana asko, eta azpitik normalean etzan ikusten zertzegon, beti jantzita dute gila, bide batez, edo zer gertatuta ere, badaude eta bromak ez dakit zein, ez dakit nola zehola jantzita, eta inoiz edo gertatuko zen, baina... Normazia moda zaila, Maialen. Bai, gustatzen zaitu. Gustatzen zaitut, fin jantzita. Kiep, dana. Bueno, ala iruditzen bazaizu, gero moda gusto kontua ere bada, ezta? Eta bati fin irudituko zaiona, beste bati irudituko zaio, ez dakit edo kursi xama da, edo danen gustoa ezin da, eta gero daude momentuak, eta urtaroak, eta ekitaldiak, ez da, ondartzara joango, ez dakit ekitaldire batera joaten zaren bezala, edo korrikara, bide batez, aipatuko dugu korrika. Bide batez korrika aipatuko dugu bide batez, izan dako zoragarria korrika. Sekula baino jende gehiago bildu duena, beti bezalako zirrara sortu duena, eta batez ere hori ez, herri baten taupada hain ozena entzuteko aukera izan dugunez, baina etzeala berdin joaten batea eta bestea. Eta Iñigok hori ere aztertu du, eta korrikeko lukak aztertu dituzu, eta Maialenen inguruan? Maialenek dena eman zegun, korrikako egun hortan, eta ez bat ez bi baizik, eta hiru luk zerbitzatu zituen. Zilarrezko bandejan gainean. Luk bakarra zen, baina pixkat berotu nintzanean txamarra bat kendu inun, eta gero bestea ez dakit nola jarri non, konprendituko zen bezala, ez naiz joaten hiru luk maleta batean hartuta, baina bai, ala da izan zen, asera notza. Inigo kola jaso do, hiru luk. Bai, hoxe. Maialen, nik gaina zu beti definitu zaitut EH Bilduko mirari estilistiko bezala, eta gaur egune ala zehala esango nuke, beraz alde hortatik zorionak, sekulako buelta eman diozulako zuen etxe horri, estetik aldetik behintzat bai. Nik uste dut Euskal Herria Bildun jendea, ni iritsi baino lehen ere oso txukun jazten zala, bakoitza bere estiloan eta bakoitza bere moduan, eta gaur egun ere bai, eta nik agian nire estiloa eramanun, ezta? Eta, baina, ala uste badezu, begira, ez ditugu egunerola gauza atseginak entzuten, ontzat hartuko dut. Bai, nik esango nuke zu iritsi ondoren, EH Bildun gertau dala Amerikana fenomenoa. Ez da sekula Inditexen horren beste Amerikana saldu, zu EH Bildua iritsi zinenetik baino. Ez zazu pentsa Inditexekoak direnik gehienak, izan ere badago nolabaiteko kontzientzia bat EH Bildun, tokiko merkataritza eta tokiko produktuak eta Inditex ez den horren ingurukoa, orkestu esan nahi. Nik neronek ere Inditexen gauzak erosten ez ditudanik, baina autu oso argia dago, eta batzuk oso argia daukate egina horren aldekoa, eta oso interesgarri iruditzen zait. Izan ere lehen aipatzen genuen ez, Balenciaga eta abar, eta Balenciagaren emaria ere aipatzeko modukoa da ez, nik uste dut herri baten kulturan eragina badaukala. Eta badaude gaur egun aipagarriak diran hainbat moda diseinatzaile Euskal Herrian eta moda produzitzen dutenak eta sekulako lana egiten dutenak, zuk ere modelo lanak egiten dituzu IMZ eta adibidez. Eta ez dute batere erreza. Eta Maider Altzagaren jartzea da zuk lehen aipatu dezuna, hortxe egoten da Usurbilen eta Urbilen dauka kokagunea, eta pixka bat gauza bereziagoak egiteko, nola da ingezu beldia uste Tolosan, eta erako egin zituen urte zahar gau baterako erropak edo eder aurrek ere bai, eta hor badaude oso, eta askoz ere gehiago, eta ez dut jarraituko, ez ditu dalako danak ezagutzen. Ni oso zalean naiz einautena. Bai. Einaut.
mutrikuko mutilgazte bat, bai. eta orain hortxe dabil, goigoian, eta sekulako arrakasta izaten ari da. Bueno, inautek badie urte batzukia Barcelonara salto egin, eta nik esango nuke Espaini mailan une hontan daukun diseinatzaile potentenetariko bat dela, eta sekulako talentoa eta artea dauka. Horren inguruan esan behar nizun, Gaztea sarietan ikusi nuen, ze dotore juntzinaten denak, Bueno. 2026an, baina ni 2021 batean ja einautez jantzita jo nintzen. Wow. Metalezko belarri batekin, Inigo, eta bi trentza buruan eginda, eta hori bai izan. 2021 batean, bai, 2026an ja denak, karo, errexago jaztezteateola. Ordu nik oain gontan ez dut Ez berrikin duzu. ez da. Hori nik ja 2021 batean inuen. Bueno, gero ez da gauzak jastea bakarrik, ez da gauzak nola defenditzen dira nire Europa bat Baita nola ere, defenditzen baita duzu ere, nire oso noski. garrantzitsua da. Ni eta- takoiak eman ditun Gaztea sarita, ze lagun batek, Maria, nola jungo zea hola? Nere lagunak dira, nere diseinu... Lagunak ezatea Maria hola jantzi Aholkulariak. hau ez. Jarri nitun, lagun batek esantzi Maria bota hauek jantzi, porque jantzi berdezun soineko, hause, honetxe pegatzeizu, klaro, takoiak. Zin da ibili, osea, Hombre, baina hasieran zaude ondo ohituta neo- gainean, nola jantzi Ez, eta nik ite dantzazko, gauzazko, txirihueltak, aurrea, atzea, klaro, ni gustatzen zaita... Martxa, Da, dantza. dinamika, Da, mutu dinamika. nintzen, kriston hankeko minakin ordu bitako etxean, egon. Baina eske, Hankeko minakin? espaitu zutakoiak erabiltzen. Hori da, Orduan, nik takoiak pieza asko proposa. gustatzen zaizkit, Ez Bai? ditut askotan, Bai. asko gustatzen zaizkit. Eta- Eta ez takoizko zapata batzuk izugarri Ba, gustatzen kriston zaizkidanak, konplexua baina jarri zitzaiten. Gero da, nola daramazun takoi hori. Ni adibidez txikia naiz, eta takoia Ezkerra- handiegiak ez dit ongi egiten, ikuste dut, bueno, Neurriak. tamainak, Ni neurriak. komplejo bastantez jarri zitzaiten, ze alta naiz eta takoiakin bai ziero goian, geunden argazkian. Nei ez zaitu inoiz gertatu. Bueno, txepare ja hasten naiz altuan, altua izatia txepa bat aizeia gartzen. Eta argazkia eta Jendia saludatzeko, hola, pixka. ezke, junintzen, benetan zabizeko talde zoragarriakin oian, Malen, Aitziber eta irurak argazkia neon, esaten nun, ai, ama. Piskat, hankak zabaldu ditut batzetan, piskat bera jute, eske, Neri ez zaitu inoiz gertatzen. Beti izaten naiz, bueno, taldeaiko txikina. bai, nire ala Bai. nintzen, estiroia, No, izordea. berandu botan. Ah, bai, Ni, zuek, baina krezederak goratzezate, zuek bai. gazte, ni jende asko badakat, ez duna gaizki pasan, nik pasan un DBH irun, zehazki DBH irun, amakin neharrez, istarretako kriston mina, eta ulertu dugu. Zeatik, porque hankak hasi zaizke, gainontzeko dana ez, baina hanka azka, ikargarritako luziak. Modara Bueno, bueltatuz, guatzen, modara. Inigo, demagun, Maialenek behar duela orain aholkulari bat. Zuzara, gaur hautagaia. Eta pentsatu, nola jantziko zenuke Maialen hiri arte, adibidez, Met Galara joan beharko balu. Ba, horrelako ekitaldi bateako, nik uste apostuin beharko genukela oaingontan euskal diseinatzaile Ados. alizan ezkeo berri batekin. Eta nik Maialeni ez nioke soineko bat ipiniko. Ez dut soinekokin ikusten, bere estetika aratago dola esango nuke, eta horregatik ondo egituratutako traje bat ipiniko nioke. Eta azpitik sorpresan batekin, beak utziko balit, noski. Bueno, segun ze sorpresa dan, eta batez ere hori gai ikusten ote dudan nere burua sorpresa hori ondo eramateko, ezta? Baina ongi egituratutako traje bat niri ere asko gustatuko litzaidake edukitzea, ez daukat nik ongi egituratutako trajerik. Ongi egindako traje zoragarri bat asko gustatzen zaidan zerbait da. Eta ze kolorekin ikustezu argilu... Ez que inigo ez da Ni- kolorimetriakoa, ez, ez? ez. Ez naiz kolorimetri zalea. Ez, Hala eta bai. guztize gorri zale amorratuen naiz, eta Maialeni gorri bat ipiniko nioke, ointxe bertan gaina, alizango Niko guan dut, Bai, nere koloreko gokoena da. Bai. Tolosako inauterietan, ikusi nuen Maialen, txinatarrez jantzita, gorri batekin, elegante dantza batean han plazan bere familiarekin, Bai, qué bai. bueno. Alaxe ibili nintzen. ba oso ondo. Mira, hori ere ondo izango Qué luke, bueno. Met Galara joateko. Bale, beste bat, zinemaldiko itxiera galara. Hau ja ez da Met Gala, Hau ez da Met Gala. Donosti, baina glamurrarekin. Bueno, Maialen. Juan izan da. Baina, Joan izan naiz, bai. nola jantziko zenuke datorren urterako. Ba, ez da galdera erreza, askotan erdi mailako ekitalditako ez da erreza izaten asmatzea. Ja.
ez talako ez gehiegizkoa, ez da gutxigizkoare tartea eta moderazioa ez erreza izaten. Baduzke bere zailtasunek. Nik uste trajea, aipatu dugun hori, berrera bilegen. Sorpresa gehiago edo gutxiagorekin. Sorpresa gehiago edo gutxiagorekin, ongi egindako traje bat, gorria, edo, asmatu genezakeak beste kolore bat egokiagoa bada, baina iruditzen zait berrera bili genezakela, eta interesantea da Ondo berrera. egiteko agian. Ez que gaur egun ez dira egiten. Ez dira egiten, horregatik. Esekutiba sexy look bat, alkondara zuri bat, korbata batekin. Neri korbata ez zait bat ere gustatzen. Ez zaizu gustatzen. Hori igual gehiago Kris Jenner. Ikusten dut. Sentizaritarekin. Sentitzen gaina asko izten du lepoa, eta orduan, nik ez daukat oso lepo luzea, eta uste pixka bat eskoteak eta ubetxo batek laguntzen dira. Alkondare irikita orduan. Hori da. Eta lehendakari kargu hartzeko? Traje bera. Baina hau da, urte baten 3 boda eukitzia bezala, ez? 3 boda urte baten. Traje hori beharrezkoa daukadala. Oso etekin haundia aterako diot, eta... Zoragarri. Bueno, badako hau. Bai. Eta mitoaroa ikustera joateko, zer jarriko zen eiok, Horria trajea ez. Ez. Venga, esan. Ez dakit ilezalea zean, abrigo, txaketa... Hortxe. Hoi ezezko borobile da gainea. Nik agian esango nioke mitoarora ez juteko. Eta jazta. Ola ez daukezu traje berrik osi beharrik. Pentsatzeko hori da. Baina tira, gustatuko litzaidake berriz ere hasten direnean kontzerturen batean joatea, eta izango eta aukera, ez da? Naiz eta pixka bat kamiseta batekin edo joan, ingo deu. Txandal look batekin nola espuz? Ez da, pentsatu deni txandal batekin nitzak aterako inora. Inora ez nitzak aterako. Ez korri egitera, nik korri egitera irtetzen naiz, kirola egiten dudalako, eta orduan mailakin ateratzen naiz, baina txandal batekin nitzak inora joango. Eta nitzak inora joango, orain oso modan dago, eta ikusten ditut, eta beste lagun batzuk ere esaten dute, pijaman, adibidez, ni pijamakin edo oeko erropa itxura daukan ezerekin, nitzak aterako. Nire ametska izto bat izan da umetan, pijamakin kalean egola amestea, ametstu egiten nuen, benetan, iruditzen zait. Honi pijama, nao basura botatzea junda etxetik txutxutxutxu, baina esan berra dakat nahialen, esaten aizean, bai, pijama polita zala, hori jende asko kesaten dut, baina ez duke justifikazioik. Hain naiz gogoratzen, diskurtsua dakazu, nere bikotian iguala. Bilok super presumiduak zate, me encanta. Bueno, ez dakit presumidu badan, hau da, ni joan naiteke gero galtza zar batekin eta kamiseta zar batekin kalera edo zaurra botatzera edo dena delakora. Baina pijaman ez, eta txandala ez da gustatzen zaiten. Zerbait gertatu zen pijama batekin txikitan emaialen. Ba, ez dakit gertatu zitzaidan, baina ez bat. Eta oso politak neuzkan, nire ize bat olasarrek denda bat zeukatelako, tokiko merkataritza eta haieko paritzen zidatelako lentzerotan beti pijama zoragarri bat. Baina ez kalerako. Noski. Gure irakasle batek esaten zon txandalismoa dela 21. mendeko gaixotasuna handien. Ni oso zartuta nago horre. Ni nago txandalian, horre ikusiat nire tokila. Oain txandalaroa dalako, baita, hau ere moda ziklikoa da, txandala egoten da, joaten da, bueltatzen da, beste, ez dakit. Ni beti oso neska trotera naiz, ez dakit ikusi dio. Ni naiz oso trapapapapapata, honea, jomerde komodo. Bueno, ordu nez jarritako ja gaztea sarita. Ni ere komodo joaten naiz, baina txandala, ni berdet, bazpane korrik imer bat, edo zer gauza datorrela, umiekin jolastu berdetela parkian, beti ni... Zu umiekin jolasten parkean? Ni? Noiz? Zestuan, udaletxe azpilan izateie beti aurtzaindegi bat. Zertza, dinamizatzaia? Herriko dinamizatzaia? Kristononen naiz ni umiekin, hori da nire fazeta bat, ezan berra dakau korrikan ingenun ikuskizunian, bukatu genuen, xalalarrik erriki kantatzen, 20 umekin estenatokian, aite batek bukatu zen ikuskizuna dezantzian. Ai, baina jazta bukatu aldezu ze motx, ni, bai, ume gehiagi dao, eta naiz kargu ingo. Nik umeak ere izan ditut nik propioak. Asko. Gainea. Eta ez da txandali jarri, kalea ateratzeko. Orduan, bateratu daitezkela eroso egotea eta txandala ez dan beste gauza. Bueno, nire bai, txandalari. Eta bain gaina hola politiak, eta niko, baina fashionak hola politiak. Bai, horrak ere evoluzionatzen du. Bai. Maialen galdera, zuk Inigoren estiloa, nola definituko zenuke,
Puf, Gustatzen zaizu? gustatzen zait, bai, eta batez ere gustatzen zait bere autua, ez da, eta behintzat publikokinik ikusten dudan autu hori, eta zuzen ere, bueno, bertako jendeak egindako erropa horren inguruan, berak gainera, persona ezaguna delarik, eta egiten duguna eta egiten dena zabaltzen duelarik, egiten duen autu oso zabala gainera, ez erroparena bakarrik, ze Inigo joaten danean Ordiziko azokara, lehen sektore hain jorratuaren aldeko apustu egiten du, gure azoketan, hemenetan, behin eta berriro dauden arazoen inguruan hitz egiten du, generazio transmisio horren inguruan hausnarketa egiten du, eta Ordiziko azokan aspalian behin iagotan egon izan naiz, eta bide batez esango dut, jende gazte asko dagoela, gazte ederrak egiten dituztenak, garai batetik azokara datozenekin batera, ez da, eta uste dut egiten dula oso autu politiko zabala Inigok egiten Galdetu duen behar lan nizunea bere horretan. jazkera ez ote den politika egiteko modu bat. Politika egiteko modu bat, noskin ikuste dut guk hautatzen ditugun, guk egiten dugun autu bakoitzak atzean baduela, nolabaiteko zergati politiko bat, ez da, hau da, Inigo erropa hori jazten duenean, apustu bat egiten du, edo azokaren inguruan hitz egiten duenean, autu bat egiten du, ez gure aukerak eta bakoitzak badu atzean autu politiko bat. Mila esker Maialen. Nik askotan, Hala da, ez? Hala da, gero... Ja malkoa da niola, no? Esan da, gero egun batean txaleko bat jarri dula eta txaleko hori itzaidala gustatu, eske ezin zaizu dana Dana ez da gustatzen. harri jasotzaien txalekoa. Gogora etorri zaidalako azkeneko bere irudietako batez, gerta daiteke gustatzea, baina berak egiten duen autua, bai, eta gainera adibidez IMZ eta zari gera orentxe, eta, nire danontzako erropa dago, batzuk gustokoagoak izango ditugu, beste batzuk ez, eske ez da posible, gustatzea, ez da, baina egia esan, ni asko gustatzen zaizkit bertan egiten diren gauzak. Eskerrik asko, Maialen. Eta, eskerrik asko. Bai, oso gauza politak egite dituzte. Maialen, eta Inigori zerbait aldatuko zenioke? Taki, metxa rubilo batzuk... Ez, nik ez nioke zer aldatuko, iruditzen zait dagoen bezala oso guapo dagola, eta gustatzen zaite normalean berak eramaten duen erropa, berezia inondik inora ez da, baina lehen esan dudan bezala berak badaki hori eramaten, eta badaki horrekin egoten, eta orduan natural ikusten dut, eta batez ere lehen esan dudana, ez da Inigok daramanaz aparte egiten duen autua, eta esaten duena da interesatzen zaidana, ez da. Baina oso interesantia esan dezu, azkenean zerbait jastezunian askotan pasatzen zait mozorrauta sentitzen naizela, Laguna Maria. Ondo zaude, sentitzen naiz mozorrauta, karnauleta nao, de repente. Eta egia da, Inigok oso ondo defendatzeu bere dana. Etzan nioke piercing bato jarriko? Ni ez naiz oso piercing zalea, ikuste dezun bezala ez daukat ez belarritakorik, ez piercingik, ez ezer, iruditzen zait horrela oso ondo daula, baina gainean nik ez diot jarri behar, berak egin behar du auto, berak erabaki behar du, berak nahi du nahi zala. Esango dizuet, Ilonunen Maialen TikTokea bideoa Kris Jenner eta zure arteko konparaketa inez, profil anonimo bate komentau zon. Nik bideo nitzeken dut zuen bion arteko antzekotasunez, eta jarrizon profil batek. Pues tú también podrías estar en la comparación. Claro, nik ere flekilloa, Bai. Bai, badakazu ez zerbait. Hirugarrena nahi galdu izan daiteke. Izan zaitezke. Laugarrena ja, esan. Laugarrena, unuzkeo. Eta bosgarren bate badau. Oain dela gutxi deskubritu detena. Ez nik ez dut kontrolatzen, esan dizuen, ni senyorakin gatu nintzen, gero badakita izpa batzu badaudela, baina ez dakit. Asko dira. Gauza... Zein da bosgarrena? Duela gutxi kointziditu non EITB-ko zuzendari Isabel Octaviokin, ezagutzen duzu Isabel, eta ikusi nonen, esango nuke beak zu baino antz gehiago daukela Kris Jennerrena. Gaina traje beltz batekin zijon, pastazko betaurrekokin, eta esan nun, haure aizpa izango litzeke ba. Bai, arek beste tankera bateko sugurra dauka, luzeagoa, ezberdina. Bai, ez dakit, nik Kris Jenner delakoa ere, telefonoko argazki batzutatik ezagutzen dut beraz, ez naiz gai sentitzen bat edo beste zein dan antzekoagoa esaten, Ari gara, antzekotasunen inguruan hitz egiten, ile jarrera ere kopiatu jotelako, zure flekilloa Euskal Ondarea da. Asko aipatu da, asko hitz egin da, ez dakit, zu nazkatu ere
nazkatu zaren noizbait. Bakizu gertatzen da, nik normalean, normalean ez, nik beti hile laburra eraman izan dut, orduan hile laburrean ezin da inkoleta bat, edo moño bat, edo tirabuzoi batzuk atera, ez da, orduan hile laburrari, eta batez telebistan pixka bat ezberdintzeko, flekilo ezberdinak, eta gainera, nik ez dut sekula aparteko beldurrik izan, erabatera edo bestera mozteko, ze hilea berehala azten da, ez da, eta orduan, bestalde egia da, 30 urte zegoen nahi segunero kamera baten aurrean jarrita, orduan, beste lan bat egitea tokatu izan balitzait, etzan dalako komentario horik egongo, ez da, egunero ikusten dezun pertsona baten inguruan, niri oso anekdota politak gertatzen zaizkitez, gaur egun etortzen zait jendea 30-35 urtekoa, eta esaten diate, ni umean itzala, telebista aurrean jartzen nindun amak purearekin, eta esaten zuen, venga, hau zuretzako, eta hau Maialen entzako. Eta pantailara ematen zuten, orduan, urte asko izan dira, ezta? Bai, orduan, nazkatu ez, ni jendeak oso abegikor tratatu izan hau beti. Bai telebistan egonean eta bai oroar orain ere. Egia da, Euskal Herria Bildura etorni izanetik, sareetan egon dira gauza desagradable batzuk, eta jende jarrera desagradable batzuk, ezta? Ez dakit desagradable edo, uste gauzak bestera atera esan daitezkela eta egin daitezkela, ez da? Esanguratxua iruditu zitzaidan lenguan, pixka bat pentsatzen egin itzala, sai honetan pentsatzen besteak beste, ez da? Etorri zitzaidan burura Jacinta Ardern edo, ez dakit bere abizena nola esaten den, Zelanda Berriko lehen ministro ohia da. Eta oso gazteetan izendatu zuten lehen ministro, hautatu zuten lehen ministro, hauteskundeak irabazi zituen eta gainera tokatu zitzaion bere agintaldian, COVID-a, bertako sumendi batek, ez dakitola, berriz ere urte asko eta gero gazi izan, eta Jacinta Ardenek utzi egin zuen. Eta utzi egin zuen, desan zuelako, oso ukituta sentitzen zala, ez da? Eta iruditzen zitzaiola, politika empatiatik eta gertutasunetik eta herritarren gandik gertu egin beharreko zerbait zela, eta ez zuela hori topatzen politikan. Eta gustatu zitzaidan agur esaten jakin zuelako, eta azten bazeate zerrenda bat egiten, ranking bat egiten, agur esaten jakin dutenak ere asko ez ditugu arkituko ez hemen, ez inguruan, eta ez hemendik kanpora. Beraz, iruditu zitzaidan estilo kontu bat ere bazela. Wow. Maria, guazen flekilloa bekin? Bale, guazen lehiaketa, jolasa. Lehen flekilloa. Asmatu behar dezue, zerena den... Flekilloa da hemen duguna. Maialenena, Kris Jennerrena, Sana eta Kaishi, Japoniako ministroa. Inigo Aramburu. Nerea alias. Egin apustu. Pilota zaleok. Zein, publikoak zer dio? Nik bakitzen da. Maialen. Kris Jenner da. Venga. Beste bat. Animo, publiko, oso ondo aizate, A ver. Bai, komentzi, oso. Izan zitekeen, Goguakin izan, bai, txea. Hemen. Venga, urrena bai. Beste bat, hau zuzenago. Ezkezkenean... Hemen daukagun beste flekillo hau. Hori ni naiz. Zuzenagoa. Hori ni naiz. Bai? Ziur? Esan gano gaiet. Bai, Maialen da. Orain urtetxo batzuk. Orain zeixoagoa. Bai, justo hori izan da, hortze arpegi da gaten, ez gaizto arpegi egia esan. Arpegi serioa, gazetari serioarena, hemen izango zen hauteskunde gau bat, edo lakon bat. Euskalo zertzan, bai, beste asko bat daude hobeak. Ez que pila bat, baina eta zonden flekilluak nola mostuta hola tertetxe ladea uta, esan uno. Horren atzetik ingenieritza bat dau, gutxinez. Ez que gutxinez, bai, zenbat modu flekillo bat emat. Ni argaziek ikusten hori nintzen, esan, hau ez da posible. Hau zurea ote da? Ez dut uste. Inigo? Nik badakitzen jena dan. Bai? Ziur? Bai. Eta publikoak dio Inigo dela. Eta? Ez. Sana eta Kaishi! Antzeman detutzala nire. Azken bat? Horrek nola izango du nire antza, senyora. Egia esan, ez da... Bueno, askotan horlako antzekotasunak sinpletasunetik, ez da? Hien motxaz, bat, eta zakitzen. Esateizu da amak esan ziala, Amak esatea grabegoa ezatean, bai. Grabegoa. Oazen azken flekillo honekin, hau ere zuzena. Bai, hori badakit norena den. Benetan? Bai.
Igual atzeko gorri horrengatik? Bueno, horren inguruko bromak nik ere jaso izan Ara. ditu delako, batzutan broma gisara graziosoak eta beste batzutan nahiko mingarriak izan direnak, bueno, horri beste gauza batzuk erantziz. Beraz, badakit, bai. Zein? Hori Spock Bai. Hala da, bai. doktorea da. Wow. Spock doktorea, Star Trekekoa. Wow. Hau ere, saioa prestatzen ari ginenean, bakarren batek esan zuen. Bakizu zeinak esan zuen? Zenek? Nere mutilak. Aigenan bideo deie eta bikotia. Nere bikotia? Mutil zoragarria, Maialen, por cierto. Zoragarria. Eta flekiluatik eta guztu baina iga ikusten serie bat, bueno, dala blaneko frikila. Flekiluenak. Eta neko frikila, eta Maria, hau da, bitu horre da flekiluak gane, hoxe. Baina dana maitxasunez, Bai. Bai, Ez, gu dena ez, nik, maitasunez. Dana maitxasunetik. Hasiera batean horren konparazioa egiten zidatenean, gainerako konparazioak bezala, nik oso umore honez hartzen ditut, eta bar. Gauzak Baina ondo egite gero, baina. bueno, Bai, segun eta nola horren esaten den, inguruan, eta- da, bai. gauza, besterik gabe, ez dut uste merezi Yes. dutenik nire komentarioa, baina, bueno, ez dit hain oroitzapen honik ekartzen. Nahi esatea, ebasorianon antza dakatela, eta nire ustez ez da gau antzik, baino... Badaukezu. Bueno, bai, baina esaten zula pixka bat, Eba Soriano, Eba Soriano humoregilea, nola, eske ez dakit. humoregile bat, Humoregile bat. aurkezlea, Bai. bueno, Maria, biok humoregileak zarete, Bai, bueno. Iloriak, Bere bizitza hobeto dijuari guzten eria baino. Bai, Baina ez bizia Hannah ditu Montana zuk naiz. dauzkazun bezalako lagunak, hemen gaudenak, zurekin goxo. eta hanka luzeoik. Tanka luzioiko da. Baina, bueno, beste gauza asko dazka, dirua. Bai, Ez da ambulatu. Auskalo. Euskalo. Ezkerrik asko ondo. Ez daka, bakizu ez dakan? zer, Hortzetako eskubilak. suitzarrak. Suitzarrak. Nere mutila bezalako mutilik eta nere laguna bezalako lagunik. Nola saldu Bai, diguzun gaur da, zure mutile. oso maite minuta etorri gaur. Egia. Eta azkena ez dakizu ez, estuan punpairez, ingen unian oso politia izan zen, zerrira jutian eretzako. Eta, bueno, Euskal Herrian dago fenomeno paranormal bat izatea, sarrerak atzeko zaurrea saltzeia. Aurrean inorrek ez du nahi izaten jarri, inorrek zeatikan ez dakit. Ikusi dezue Julen Aspek, Julen Aspe da, bez? Bai, Hau ere humoregia, bai, furgoneta furgonetakin. batekin ibiltzen da, eta aurreko batean gertatu zitzaion hori, ez dakize herri txikitan, eta esan zuen, karo, jende guzia atzean eseri zarete, orduan bakizu zer egin zuen, altxa zituen lau, publikoan zeuden lau, eta oholtza mugitu zuten, publikoa zegoen lekuraino, atzeratu zuten estenarioa. Zuek etzarete aurrean eseriko, aurreko Ba, nire silak hartu endu, dauko, eta estenario txikia mugitu zuten. Ez daukera txarra. nahi, Ez da guri, txarra. zestuan pasa zitzaigun, sartu nintzen, hola, ni beti sartzen naiz, haumendik eta handik, eta beti sorpresa, gustatzen zait izatea, hemen hau. Eta kuadrillakoak lehenengo bi filetan, ni ze ondo, eta gero ikuskizunan ondoren eskerrik asko, lehenengo filan jartzeatik, apoioa emateatik, beti hor zaudete. Maria, ezko zazpiterditan zan ikuskizuna, eta zazpiterditan azken tragu hartzen eginan, eta korrika jun ginen. Eta horregatik tokatu zitzaien, Eta horretik librazioan bat. lehenengo filan. Zario, balaike. Bueno, zoragarria. Bueno, bazeuden eta kitxo. Bai, zeuden eta ez da Eta gutxi. etzeon utxune hori, eta horrek ere asko Bai, egiten du. bihotza bet, eskerrak hori, bai, eskerrak. Psikologa jau izango joturren. Hauko gora, Saiozu. Apuntatu hor, baita. Apuntauko jo. Antonio berriz ere zai daukagu, eta Bai. hori baino lehen, nahi genuen hitz egin pixka politikaz. Ondo. Hau da, neurri batzuk hartu behar ditugu. Bai, Moda neurri hori da, batzuk bai, hartu behar ditugu. bai, Demago, hori da. Maialen lehendakari, eta zu irudi kontseilaria zara. Mesedez, buf. Bai, eta neurri batzuk hartu behar ditugu, ze Euskal Herria jendea jazten da nahi duen bezala, eta hori ezin da. Nik uste ados egongo ginekela gauza askotan, Maialen. Bai, zuek uste? Trajearekin ados jarri Trajearekin, bai, guain trajea alde batera utzi, Traje alde batera utzita, legez debekatuta geratuko da edo dira, zer? Neri debekuak oso gutxi gustatzen zaizkite. Ona Txandala, bezala, pijama. Baina nik ez ditut Erropa- debekatzen, bueno, neri ez baino- zaizkit gustatzen, baina debekua... Ai, ba, nahi me Engaño encanta. guztia. Debekatzea Zu- zu- gustatzen zu- zaizu. Bai. Debekun aldekoa naiz, Bai. agian autoritario. Aipatu zenituen ordizin batzuk gainera. Bai, Gizonak maiakin, hoi aurrenekoa. Bueno, debekatu ez, baina gomendatuko niek egizun nahi mesedez galtza, ez dakizu 3/4 o pirata hori, Bai. eta gero hemen bandolera Bai. hori mesedez ez jartzeko, mesedez. Maialen nik uste horrek debeku emezidola, gomendio baino. Total, nik nahiago edo gomendioan geratu, baina mesedez, ja badator Galtza berriz piratak. dugu da, eta oso berrera biltzen den Bai. produktu bat edo zera bat da, Egia da. jantzi bat da, oso ondo dago berrera biltzea, baina mozu pixkat, belaunetik gora, nahikoa Egia da, da. nahikoa da beste Bai. look bat bai, izateko. eske galtza piratak
Egontzian hor, baina min asko indute bai. Hor betirako Sekula geratu dira gargarria. etxe batzutan bai. Bai, Ba, eta gero bandolera, kendu bandolera. Bai, Bandolera ere. gizonak bandolerakin nei sintoma eragiten dit. Ara, ba, ni beti izan naiz Bandole. bandolerakoa. Bai, Ostras. bai, Azkenik, bai. nahiko hori lotzet pixkat kameluakin. Kamellu... Zein, bai. erriñonerea? Bai. Ez? Ez dakit Baina- emateu saltza nahi diala zerbait, pixkat horrekin lotzet. Ez nik esaten detena da laukitxo bat hemen nola gurutzatuta jartzen dut. Bai, luzea, hola, bolso, bale, ez beste beste gauza poltsotxo bada, bat. ez. Bueno, ni Hori beste- ere, horrek ere, zuk aipatu dezunak ere merezi du beste irakurketa bat. Baina orain, bueno, larruzkoak eta bueno, eman zaio bueltatxo bat, hala ere, bueno, hitz egingo dugu beste un batean horri buruz. Beste bat igual, derrigorrezkoa izango da hemendik aurrera Euskal Herrian, zer? Armairun gutxinez trajeon bat eukitzea. Jara. Hori da, bale, ba. Maialen. Hori, Bai, ez da? bai, Bai. hortan ados gaude. Subentziokin, bai. Ez, subentzioa da nandirua da, jokui dau, jarriko aldeu crowdfunding bat gure Bai. artean, edo Bai. esaten den bezala, eta ingo aldeu. Irikiko deu, irikiko deu, Osea, bai. da nondiruakin jokui dau, Bai, niri iruditzen zait bai. oso kontu zibila. Ez hain garestia alda gaur egun traje hon Nik bat traje lortzea. zoragarri badakat gorriz, boda bateako erosi nula, eta oindala ez dakit, 5 urte 6, ezke naiz, beti igual nahi, naiz aldatzen. Gero eta ipurterri hona hortan aldatzen naiz, baina bestela, eta da, gustau, bitxugurren erakutzeko izut. Egutxinaz. Aber, ni traje gorri bat ere badaukat, eta uste dut ondo geratzen zaidala, baina nik nahi nuke jostun batek ondo Bai. egindako traje neurrira egindako Bueno, hemendik traje deialdia, gorri bat. hemendik deialdia gotako Derrigorrez. dugu, ze gaur hemen traje Gustatzen gile zait. guztik egongo dira lanerako prest, ez? Bueno, kartzela zigorra, zerbaiti? Hor ja, jarrita... Kartzela zigorra, eta bai, Ez dakit oso errepikakorra da hau esatea, baino 50 urtetik gorako gizonak korrikaiteko mailak abiltzen dituzten unea, Bueno. nik hori 50 zigor, eta gutxi gore bai, Bai. nik hori zigor gisa jarriko nieke. Zuk maiakin zerbait badezu, bale. Bai, jendea gutxigokatik kartzelan badau. Eta ni zigorrakin eta debekuekin ere bai, nik hartzala zigorra oso gauza estremotzat jotzen dut. Uste berriz ere galtza pirata hainbeste kortozirkuito sortzen didan horretara egingo dudala, hain errezadenean sukaldeko gure izarekin arraia mozen dan Bai, horrekin, bai. gaina oso zea polita uzten du horrek. Bai, Bai, ematen dio. Eta gaina ematen du berria dela, berriz Flekoa erabili. ateratzen da, Bai, fenomeno. bai. Eta orduan beste aire bat ematen diozu, eta gero sobratzen danakin, mila gauzein daitez. Bai, nik Maialen erosin eta- dituen galtza bakero batzuk, zelai nirekin zela, nire laguntzelekin, Grezian. dago norbait? Bai, hor publikoan dago. Eskerrekoa. Grezian izan ginenean galtza batzuk erosi nituen, galtza bakero batzuk, kanpana ziren. Ez dakit bai. zatik, ba, Ai, arra, me encanta hemen ez kanpana. nituzke erosiko edo jantziko, baina Grezian geundenez, erosi nitu. Ja. Arra. Galtza horiek gero, joan ziren, gero igual izan ziren pixka piratak. Gero, belaunetik gora. Ta azkenean bukatu zuten kasi kantzontzio luze batzuk bezala. Baina, atea diotetekin galtza horri, Wow. Jesus, sekulakoa. Ondo paudean burue orduan. Bueno. Nik kartzela zigorra jarriko nahi jo, mutilak tirantia jartzea Berriz, ituenean, Maria. eta pezoitxua hor, que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no, que te... Hori iruditzen zait, eske hori iruditzen zait. Horri buruz hitz egin Bueno, genuen. traje Itzein bainoa- genuen, baina bazpane berriz esatet, eta gauza hauek egunero itzen berdia. Traje de bainoko sarea pixkat lasaitzen zaienean ere, a ber, hori ere... Eta Traje espidoa, bainu jantzi espidoa, Bueno, hori nahi hitzei bat gustatzen, baina bestea zigortzean ez, ez. Boa. Ez ere, Bada, esan dizut, bada. zigortu gutxi, nik ez nuke zigortuko. Nik pixka bai. Inor, baina... Pixka bai. Hombre, a ber, eske gero da, eske oso komplexua izaten da, batzutan egoten da espidoa eta txantxo bat ezela. Ai, Maialen. Baita, ez zate figatu? Ez. Ja. Baina nahi iruditzen, gogorra. Hortaino. Bai, Gogorra, eskerrak Maiala hemen daukunik, bestela guiron arten martuteneko kartzela gizonez beteko Bai, bai. genuke aiden. Aiden gainera. Bai, honek zerbait badu, pezoi horrekin, titiburu horrekin zerbait badu, Mariak, ez tekiz zer Nahiago ikusi zuen. kamisetak, egongo dira bilduko batzuk gainetik jartzeko eta pezoiak ikusteko, gora Bitxo. batzuk banatu eta... Vale. Nik kartzela zigorra bakizu ezarri baita. Eta hau, galtzontzioak erabiltzeituen zakildun pertsonentzat. Esan. Ni ez naiz. Ez, Justu berari bidetzi. baina eske, Esate izut, por si acaso. papela, pixa indagero papela pixka pasa, petilinetik. Zegero kaltzontzioa jartze ditu eta hor, pare bat tanta raro geratzeia esatezula. Hau, oain, oera zatoz hola?
Ez da posiblea, Osea, unei hor... Hain ondo aizinen gelditzen zure bikoteakin. Bueno, ez da nire bikotiatik da, orokorrian. Gero oia etorri eta txantxoakin. Da txantxuakin ezatezula haimaitia, baina, ez dala izango bazan, galtzontzioana, puntito dunak, bueno, baina ez da kasua, daude bi puntito. Ta bi puntito horiek, papela pasa. Nikoain tantan aipau dezuela Maialen galdera bat inaiko nizuke, oaindala hilabete batzuk, o iaz akaso, eontzan polemika bat, zuen taldeko mutil bat bere fotografia ofizialen, EH Bilduko argazki ofizialen, alkondaran mantxa batekin azaldu zan. Polemika bat egon zan? Sekulakoa. Gaur egun bakizu polemikak. Bueno, sekulakoa. saretan taula? Saretan, bai. Bai, ez dakit argazki ikusi zen duen edo... Ba, ez egia esan ez duen ikusi, baina... Jo, bazuen lantaldeko mutil bat, argazkin zuek danak ateratzen ziniten argazkin, inpolutok, eta haren txanda iritsitakon alkondaran sekulako daiola zeuken, eta horren kontua egontzan... Asua. Bai. Bueno, ba, ez dakiz zein da, baina enteratuko naiz, eta esango jot, eta urruna argazki bat Urruna, denean, esango jot, favorez. Bere aurrean jarriko naiz. Alakorik baleuka berriro ere deskuido bat izango zanta. Bai. Baina inorrek etzion abisau, Hoxe fotografoa esaten badare. dut. Hori da, letxuga zati bat hemen faletan da, izan jozui, letxuga kasu, kendu. Bale. Traketa irikita, eske Traketa gauza irikita. batzuk aurrez. Hor badago lege bat, 3 segundutan aldatu adezake, esaiozu. Bai. Baina, Bai. 3 segundutan ezin bali mada konpondu, Baina hobe argazki batean, Baina argazki bateako- 3 segundutan ia danda konpondu leik ez, bueno, ba, nahikoa da. aurrean Alkandora jartzea, kendu, bai. Ez Pintxo babira, bat, jarri... badaude polemika Bai, batzuk, baita ere, txapa bat. seguru aski gainera apropos, jarraitzen ez ditudanak, ze esan da bezala, bueno, ni isa garaikoa naiz nola baita esateko, ez da Twitter zanekoa. Eta orduan, telebistan egola gainera, bueno, nire tokitik, jende multzotxo bat egin dut, eta erabaki dut ez ustea isa nire tokia eta gero nirekin gehitu diren horien tokia ez tegula galdu behar, ez? Eta gure hizkuntza eta gure herriak, bueno, ez tegula galdu behar. Baina gero onartu behar dut, bueno, beste polemikatan eta beste, nola esatzen zaio, roll, Scroll, ikusten? Bueno, ez naizela asko ibiltzen eta Inigoren berri, bidaltzen didatelako daukadala, ez da, eta, bueno, polemika arriskutsu asko ikusten ditut, arriskutsu asko, eta autoritarismoaren sarrera izugarri bat ikusten dut hor, gauza interesgarri asko ere, bai? Eta ikusten denez, mantxa baten inguruko polemikak ere bai. Hori izan daitezela okerrenak. Konpontzen erreza danez, nire esku. Gauza interesgarri asko daudela, baina gero askotan mantxarekin geratzen garela. Hori da. Eta horrekin sortzen dela saltza. Mantxarena, nire esku. Bueno, Nik uste momentua dela... oso ondo, ez, onda. Bai. Oso gustatu naiz. Gustora, Bai. zure ametsa bete duzu, Maialenekin aurrez aurre Hala da. hemen, modari buruz hitz egitera. Aita Maria. Bai, gure bai. Zeinak izango zigu, bai? Nizta bizitza, izan? Bai, hola da, gu hasi ginen txontxo, eta beida hemen Maialen eta Inigokin, Bai, dana ide izaten. Eta Antonio, Antonio Asia Maitia. ezagutu du, eta Etorri. Asiatik bueltan Pasa, Maitia. Antonio. Txalo, berri. Antonio! Berriz gurekin falta motatzen izun, Antonio. Asia lurralde. Asia lurraldetik. hori. Asia saldu orokorrea. Bai. Bai, esan duzu Asia Baina orokorrean oso Japon polita. eta Koreako jendea ezagutu nuen, orduan esan dut, ja, bi herrialde. Ja bada. Baina Bada Asia, zerbait. Bada Asia. onar iezadazu. Oso handia da, baina hon ginen Japoneko Zabaltxagoa da. pertsona batekin eta asko ezagutzen zuen Asia. Bueno, Asia mundu osoa eta bazekien gauza guztietaz. Bueno, txamarra polita, hori bai. Bai, egia da, Bai. Txapa erantzin diozu edo? Bai, hau da Koreako taldea, The Redemptions. Talde handia. Oso guapo zaba, Antonio. Oso guapo, Antonio. Leo jo horita. Kaskoak. Bida. Baita ere. Kaskoak baino atentzio gehiago deitu dit, horrek harri duzun erropa sorta horrek. Bai, ni normalean egiten dut Punpairezen pertsonai bat bukaeran. Eta, bueno, gure musika zuzendaria June Gabarain, irratira etortzen ez dena, baina gurekin antzokitan dagoena, berak aurrekoan esan zidan, bueno, ja beti egiten duenez mozorratu eta zerbait abestu, esan zidan aurrera pausua ematea, eta, bueno, egin behar nuen zerbait zela, eta zela pertsonai berri bat sortu dela Antonia Gauez, eta travestismo munduan sartzea. Nire beti gustatu izait normalean emakumezkoen diren jantzia jartzea, eta gaur aukera ona iruditu zaigu bi aditu izan da, pixkat nire outfita aukeratzea. Ni ez aditua bera da.
Eta travestiak aipatu dituzunez, polita izan den aurtengo korrikan travestiak Bai, atera bai, izan bai, barruan, polita ez da, izan momentu, bai. guau, brillante. Bai. Ni bai. Marusak Gora euskal orain dela travestiak. ikusi dut Marusaken ikuskizun. Wow. Wow. Osea, ni oso ni dantza asko usatzei dantza, eta Marusak, osea, nahi dezuenian, gonbidatu jazu ez bekin dantza itea. Edo ekarriko ditugu, no? Bakarritzazu, Hori da. Urte asko dramate. Bai, euskeraz, baina euskeraz ondo? Ez, Ez que hori. uste dut, bi euskera- parte nagusiak ez dakitela euskera. Bai, eske geroari pasatzea, O, bueno. jende asko gustatzea igona, baina gero Uste dut, euskeran. Ai. Bai. Uste dut. Antonio. Bueno, Bueno, ba. Antonio. Bueno, hori, Ari ekarri dut nire Antonia de amaren... noche esan dezu? Ez, Antonia Gauez, euskera Antonia zein Gauez. badut. Bueno, gaztera zein behar badut baita ere egingo dut, baina prinsipioz euskera zein dako Antonia Gomez. pertsonaia izango da. Ekarri dut amaren arropa, amatxirena baita ere, eta, bueno, amak erosten du el gallineron, dela bigarren bizitza ematen dioten almazen handietan dauden, bueno, vale. bakatzen dute Ez. Iruñan, Outlet Zaragozan eta moduan. bar. Hori eta kalitatezko arropa, baina merkeagoa. Eta karitut, lehenik eta pantaloiak direla estuak, Pantaloiak. badakit mailak ez dituzula gustoko, Ez. baina ez dira mailak, bueno, niri geldituko zaizkit mailak bezala. Baina, bueno, guapo daukate, ez? Atzeko- Horrela, Bai, urrezko brillante hori eta bai, bai. guapo dago horrela. Egia esan, bai. Uste dira pizkat Maila kampanoloa. gehatuko zaizu, eh? Ja. Pixka maia ez. Ja, eskistu bai. Nila kartzelazio horrenen ez pentsatzen. Ez da debekatu behar. Tiroa, a ber, erakutsi tiroa. Berarekin dago. Ez da pentsatu Antonio, ere. erakutsi Zenik tiroa, a ber. motxak ikusteitu Tiroa. galtzak. Arian Martensakin, Oi. orain da bai. Hombre, nik eta koia baita ere gustatzen zaizkit. Gustatzen zaizu. Ikusteko izango da zutako jakin, bai, Antonio. Badakite ibiltzen takoietan. Bai. Ba, bida, urrengorako. Hori ere apuntatuko dugu. Tiroa, hori da barrabiletan, esan duzu. Bai, bai, bai. Ka, ni Maider Motxa. Altzagarren azkenekoz joan nintzenean esan zidan, hau agian ondo geratuko zaizu, baina gizonezko daukazute arazo bat. Karo, tiroa oso basua da, kasu honetan. Hor, Bai. beste zerbait erantzi behar esan zidan, tela Bueno. pusketa bajarriko dizut, arrautentzat. Hori tiro ertaina izango da, ez inigo? Bai, tiro ertaina da, bai. Eta hori ongi edo, ez? Zutzako bai, ez? Ba, ez dakit. Bueno, horretziko Nego. Antonio. Hori da, Galtza segun batzuk. bakoitzaren... A ber, ez zait iruditzen sekulako, ez dakit, kaltzabeltz batzuk. Ja. Bueno, Ez que zituen kampanoloa, justo jarri ditu gaur kampanoloak eta zeukan ba, jantzita bueno, etxetik joan ezen. vale. Beste galtzarik edo gerritik bera hori bakarri daukazu. Hori bera, bai. Bai, Gola da... nahi bazu, Bai, zainduko bai, dizu. eskerrik asko. Osea, ez du ekarriz da aukeraik. Bai, aukera goitik... Bueno, eske goitik, galtza goitik. beltz bat azpitik bastante gauza sokorridua esaten Oso, zaiona da, ez da? oso. Bai. Hori da, hori da. Osa, jarri behar dut beste kolore bat. Ez ondo dagoela galtza Gero hau, gainetik jartzeko... Ez ba, niri gustatzen zait. hori. Bai, oso Bai. ausarta zure ama transparentzikin eta... Ez hau da, amatxirena. Ah, matxirena gainea. Wow. Baina uste dut hau dijoala betik. Ezer gabe ikustenik hori Antonio zuretzat, betik ezer gabe. Hau ez? Da pizkat hortera. Edo ez dakit, hortera simola. Lore gehitxo. Bai, lore asko. Nik uste ja Lorena pasa dela, ez? Hor Hawaiiar loreak eta egon ziren modan, urte bat Bai. pasatu dira. Bai. Bueno, badator pixka bat berriz Japonia rikutu Badator. nolako movida, esan dezagun, Kimonoak berari ditut. ondo. Bida, ondo. Kimonoa dituzu, bai? Bai, lau ditut. Ta? Ez dituzu ekarri. Ez. Nabe zu bidaliko Bueno, a ver, dizut, eta- bai. Egia da, Maialenik Ba, gorriak egia dana ematen da, diola ondo bizia, dijoakizula Bai, Maialen. Bai. Bai, ekarri gordun. A ver, Ana, a ver. behar, jako... Bai, bai, bai. A Zerbitzatzen. ver, horrela. Hasi. A ver... Ez oia gehiagitxu izango. da, Bai. baina, bueno, jartzen baldin badegu. Pertsa batekin hobeto. Pertsa. Venga. Baina, Antonio, zu jaztekotan hori gabe, nik uste. Bai, hori gabe. Osea, gaur egun Zer gainera gabe. ja transparentziak eta oso modan daude, Bai, eta eh? asko erabiltzen dira, eta... Mutilletan oso ondo geratzea Bai, iruditzen bai, zait. bai. Inigo? Ui, ez. Transparentzia. Hau titiburo ez dela, ez da? Azpitik segun zer da hon. A ver, Ez, zer. ez. Ez zaizu gustatzen. Ez. Gehitxokoa ez Hola pixkata matxi, bai. Hola pixkata matxi, nik gabe. Beko partea gabe. Eta beste horiek? Bestea ditut hauek. Hau oso polita da. Oh! Eta du jartzeko Lazo haiteko gero. Lazo haiteko, Bai, bai, bai. hori. Nikolako lazok ibiltzen korbata ditut. moduan. Ba hori, Bai, Inigo, zuru... Horrek izan dezake berea. bai, Bia da dauzkan mangak, ondo. Bai? Oie kongi mangak. Gainera hori, zean, Ui, hori martxan. estampatu horrek ez aldu izen bat edo, ez? Ez ezta? Ez dakit, vale. Eta bestela hau Honek baita ere. dezake telebistan moare pixka bat agian, ez? Hola, Ba, pixka gaur egun ja nahastu moare daiteke. pasatu da. Bai, Bai. ba, oain dela gutxi ikusi nun, ez dakit, oain dela gutxi.
sekulako Bai. guarea egitezun gizonezkoen Amerikana bat gainea. Eske, claro, hoi ez dugu aipatu, gizonezko Ordune gizonak. uniformea. Ze galdetu behar nizun, emakume gehiago eskatzen ote zaien oraindik ere gaur egun eta gizonak uniformatuta beti. Eskatzen zaigu gehiago, exigetzen diogu gure buruari gehiago, komentatzen da gehiago Baita ere. nola jazten gehan eta nola ez gehan jazten. Ni gogoratzen naiz legebiltzarreko bigarren legealdian edo irekiera ekitaldia izan zanean, artikulu oso bat zegoen nola geunden jantzita. Ze esan gendun... Ba, hori ez. Bai. Bigarren plano bat. Ez zuen importa. Eta gizonak uniformatuta goiti bera. Eta azkenekoa, beste estilo batetan, kolore gehiagorekin. Hori ez zaizu sartzen, Antonio. Como que no? A ver. Baina probatu izu? Besuak Nire proiektuen artean baita ere dago pisua galtzea, Lasai, hori ezin da. hori, Antonio. Horrekin daramat denbora gehiagin. Uf. Esan dizut. Agian nau. Bueno, kontuz. Txaleko. Bueno, Bai, Baina zerbaitekin azpian edo... hombre, Bai. nik beste ipiniko da, nioke. Bai. Begira, Zuetzea, zure aragila galtzaken erakusteko gabe ere- zalia inigo. Zizu gustatzen Gutxi aragila? gora Nei Gutxi gustatzen gorabehera. zat eskotek. Ai, Neska zimutiletan. baina eskoti ez da, oza, nik adibidez, nire pila gustatzen izkit eskotiak, baino ez da ontokitik ezin datea. Berdin do. Bai? Bai. Bai, nire. Hoxe. Nei, ez que hemen dakaten, zea hemen, bueno, Berdin parkatzia daka hemen. Kalaberas, kalaberiña sartzeko. Kalabera, bai, eta zea, loiulko aireportua bezala, uxe dakatik, eta ez dakit. Orduan, klaro, eskotiakola zea, ez dut, elegante, nien eiz atrebitzen, olako... Ba, usartu behar da. Iriki, boto ikusten. Ireki bat, nena, gero hola itezu, eta dana biztan, eta Ikusi ez deu dadila. betetzen. Baina, horrutziko dugu. Horrutziko ez de konbentzitzen. Antonio, zu gusta? Ni bai. Bai, horrekin? Torren konbendio bila. Oso horrekin gehatzezea. Hoizan dena. Bai, eta bilatu erot orain azpiti zerbait. Baina galtza beltza ez? Ez, azpiti esan dut, alkandora azpitik. Vale. Alkandora Bueno, beste azpitik. baterako utziko dugu, bai? Gaur ja, Nik uste, izan dela... Aski, bai. bai, hemen utziko dugu, Bai. oso ondo uzten duguta. Ondo zuek, zerbait esan nahi dezue, amaitzeko... Oso guapo dago, la. Maialen inigo... Oso guapo dagoela. guapo da. Eskerrik asko etortzen gati bioi. Zuei nire eskerrak. Nik eskerrak eman nahi dizkizu eta izuei bioi eta baita Maialen eta bere lantalde guztiri. Horren erreza ipintzeatik dana. Eta ore bat dala niretzat gaur kontan hemen zuekin izatea. Zuei ere nik eskerrak, benetan, irrati honetan beti daukat tokia egia da, ezta? Baina eskerrak tokia emateagatik eta, bat arte atsegin hau, zuekin pasatzeagatik. Ai, ze polita. Aizue... Baina nik uste... Errepikau, ez dakigu, bigarren denboraldi Guztiak bat... eskuak, pega. Bigarren denboraldi bat egongoan edo, ez? Baina nik Bueltatuko, uste... Beste antzekotasunen bat bilau beharko dugu. Bai, eta badurrezen arro etzkarri beharko dugu, Azkenian, Niretzako politikatik aparte, ez da gauza gehiago Niretzako placer bada irratira etortzean, irratian hasi nintzen, telebistara joan baino lehen, bai 5 urte ditun herri irratian, Zoragarria irratia. eta niretzako, oraindik alde hau da. Gustatzen Zure zaidana, lekua. nire lekua. Ze ondo. Ze ondo. Jo, eskerrik asko. Zuei. Gu, ze nola itxiko du, nola bukatuko Ba, da? atera ingo, Antonio ja hola alkondaro horrekin, buelta bat emango deu, publikoarekin, zerbait hartu. Hoi da. Zerbait hartu eta, publiko eskerrik asko etortzeatik baita Hori ere. Netxean entzuten aizatenak jakin, ongi etorriak zatela, beso zabalik hartuko izuegu. Apirila da, ekainan bukatzea orduan gutxi falta dira. Orduan etorri, animatu. Nik uste dut, tratu atxegina. Bai, tarte polike. Bai, tita, bixi-bixi. Pintxoak oso goxoak. Ai, pintxuak eta dena jandituz. Behandu iritsi zea, Maria. Behandu iritsi Bai, zea. gaur lan asko, gaur asko komplikatu zaitu. Bueno, orain kontatuko diguzu. Hala. Bai, eskerrik asko etortzeatik. Bai, eskerrik asko. Urrengo arte!